Egunon ba, beste egun batez, nire kanaleko jarraitzailea izaten guztiri. Gaur konta beste abenturatxoa teitiko asmotan gabiltze ba. Bai, ikusi izazue zen lekutan nabilen. Bakizue zen leku dien hauek, Asturiasen gailtze. Vale? Azkenek urtetan, oporretan honea etortzen gara. Leku lasai da, lasai, azkenek urtetan notaude gora gaindola. Ja, lau 5 urte amazkiu eta hasieratik honea. Gare Cangas de Onís inguru neoten geha, eta etorri geha mengo, Parque Nacional de Ponga edo deitzen dan leku bate. Vale? Ruta del Valle de Ponga, PRAS 213. Eta herriedara da San Juan de Beleño hemen garena. Vale? Ben, tontor baten daun menditxo badat, behiaz ez, joder, eharki dau. Igeri leku bat, eta eharki dauk hementxe. Vale? Eta behiaz ez, vale? Eta sobrare da, hemendik, bailara honen azpitik eta zei bilbidetxot, Familie nitxe, 3 orduko bidetxot dala esan dio, vale? Gio jende badiru dio, luza bitzen dola, tontorren batea ingura, edo hor besta auzo batea igoz dola. Baina, guk bintzete hemen dio, beti bailaratxoat ingo dugu, vale? Beti bezala, traka utziko izuet, vale? Bera, zein natura da hemen, Kusgarria da. Hortaz, bena, hor, bueltatxo isen itxego asmogun bat. Eta hausi izango ditzeke vale, herria, vale? Bakizuenei, oso polia iruditzen zezkiala, hola, herri txikitan da, herri galdutan da, naren ibilbideok, iruditzen zat, zetik gero, hojatetxen bat eukitzen duen inguru, edo tabernatxo bat, da, zure xoxak eta uste juzu, da, sentsazio horrekin gaten zara, pixkat laundu indezula, ez, holako herritxok eta bailarak zaintzen, bale? Hemen, igual ez zain politia ezati, hau informazio bulegoa da, baina herritxoa edo bailara pixkat derexago da, eta, oso politia da, etxetxok eta dare, linnauko etxe politiok, baina gure errutea, mentxe informazio bulegonen ondoko parkinetik bera hasten da. Eta hauxe da, Centro de Interpretación Parque Natural de Ponga, edo, holako lekutan, informazioa galdetzea eta gehatu, ez izan lotxea egita. Zati, beti emango dizkio, gidak eta kontxeju honak eta, orduan, ez izan lotxeik eta galdetu. Beida, hemen ja politxagoa dago, baietz. Torti bera, oendi politxagoa. Orduan, gure idea da, hauxeitza. PRAS 213. Hauxeitza. Informazio txikitza. Eta hasiera orduan, hemen informazio puntu ondatia, hementxe hauxe deula, eskidera otatixea, behera egingo du. Hemen lehenengo tramoa, aldapa bera izango. Eta basat jarraitu barritu marka horik, arrasto horik ingon barri. Bedazazue, holako herritxok eta ze xarma eukitzen den. Orduan, pixka launtzen badio mantentzen, asko zuen, Bida, ruta eta nola markauta hor ikusteko, dakiten ere alaban ondon ruta bezala fletxa. Osine, kamarako markauzazun nundidan bidea? Hortik bera hartuko da. Bera, ze lujoa, holago leku gezautza. Ze politxe. Xarma daukien leku, Hola, buenas. Leku politik. Venga, tipitepa. Leku lasai.
esan diutenez, dana itzalpen eitzekoa da, naturan lasai itxeko buelta oitako zen. Asturias ezarro helmoko da natura, ikeragarri. Natura eta ondo jateko leku. Asturiasen bai ondo jate. Ondo tasko, así que vigila enber. Hemen erreka ondoan, hotxa haituko zuen. Fresko daude, guau. Hemen, hau zerra urritze dut, tope hemen. Eta gaztinea, urritze da gaztinea, hemen itzalpen, fresko errekatxo honetan. Hauxe da, bason guztoatea. Eta hemen esaten izuen errekatxoa, ameu da, errekatxo. Eta hemen zubi batekin, ez talde igaroko beha, eta jarraituko dugu bidea, dana itzalentan bide bat. Bale? Hala, baza. Bueno, eta hemen dixe gatoz, aldapatxoa pixka gora, pixka bera, sondo markatu da, bale? Natura dago, gosti, hemen aitze, urritze, gaztinea, hemen astiarra, kristo natura zaukak, Asturias ez zaukak, natura, eta sardoare bat zaukak. Bagarrik, nahi hau da gure sardoa, bixigoak. Asturiasko sardoa motelauak. Sardoa moteltxauak, Asturiasko netzako. Horretik gehiago bat jendek, eaten dik, gure bezala. Datuak emango izuet. Nava ustea dala herri, bazeok Museo de la Sidra edo. Ia zoen bihurtu egin izten. Sanzioan, Espainiako estatu guztiak kontutan hartuta, eikenan sardon 180, Asturias egin jobendek. Pentsau, Euskal Herrin ingoek sardoa ba, 180 Asturiasen. Eta 180 horren, 180 Asturiasen bertan konsumitzen dek. Horren, asko itxeie, baina asko jaten di bertan. Oso zale dituk. Ean errezagoaek, desberdintasun izan barrik, bi fermentazio egiten diela Asturiasen. Bigarren fermentazioa. Gu bakarrik egiten zau, fermentazio alkoholika esaten dana, azukra, alkohola bihurtzea. Asturiasen egiten di malolaktikoa. Eta Euskal Herrin behiz hotzakin moztu egiten dugu. Horren, mantentzeik bere bisitasun puntu. Bueno, beste pixka luzatzen nahi noketa. Hala, hementxe, naturan, gosti ikera harrizeok. Goazte gaurra, natura guztoko ezuenak eta hemen inguruntza itetenok. 3 orduko bueltatxo menek. Hala, goazen ba. Bueno, eta hemen, behitu, ze ingurunak, ze lekuk, ze leku politik, baina okarrezpan nago hemen erreka hor jauzin batea uste eta inguratzen gala. Baina, ikusgarri, ikusgarri leku, Hordaren arkaitzek eta mailu handi horik. Bidea oso xamurra daiteko. Oso erraza. Epitapa. Eta hau dana baso zozie eta atzeko gue dana soilduta. Zerreztak gare gaineitan. Eta hemen ja arkaizpen sartzen ja. Ikusi zazue, arkaizpe honetan. Nola sartzen gara. Eta bueno, hemen
pasatzeko malabarismo dimetu, bale? Baina bidek erki seitze hortik gara. Zer leku politek, oso politek. Arkaizpeotan, inde arreka hotxa, zer politek. Naturaz gozatzeko buelta oita bat, beha mentxe. Zer bizta. Venga, gozau zaun. Eta hemen, ondo markauta da hola. Entxe errekatxoa hor daula. Zeleko bolite. Zer leku polite. Haze lekua, Haze lekua. Hauze hementxe, zubitxo. Gainetio. Zer zoragarrien lekua. Oso polite. Natura gustatzen zuen euneko gomendagarra. Tira, eta hementxe zubi hause pasata gero, leku paraje poli-politi hontan, hemen da bide gurutza, bale? Gu etorri geha, esaizuten bezala, San Juan de Beleño edo hontatik, bale? Eta inbar deu bilbide zirkularra abiegos hontatik, bale? Bakarrik, besta aukera badola, besta erritxoatea, sobrefozea iotzeko hortia. Eta bueno, gu ez geha jungo horrea, bale? Zirkularra hemen dixe ingo da, bale? Hemen dixe, tipitapa, eskubia. Oso ondo markauta daula. Abiegos, Eta guaino ne hartuta, gida turistiko esan dio, sobre tramotxoa toin behar deula errepidez. Baina, bueno, pekata minuta, esaten da bezala. Berdin diola. Hau gozatzeko gure hauki, eta kilometrotxoa eta errepidez iteare, bueno. Etzat iruditzen olago desgrazi edani. Batipat olago leku ikusteko aukera ematen duelako ibilbidean. Pena kamara txikiok oso gutxi kaptatzen duela oso estu, eta gutxigo nik jarrita hauket estabilizadorea martxan duteko oendik gehiago estutzen du. Ikusmena edo. No, tira. Hala, guazen. Bide. Eta hemen besta zubitxo. Bai. Eta hemen segurazki udazkenen eta negun bista politik egongo diemen. Lehorra dago, baina segurazki udazkenen da ikusgarri izango dago. Guain abuztu gemezortzi da eta bueno, lehorra dago. Pena, ega, aurra! Eta hementxe behi dauzazue, zubi igarota, ardi gordetzeko lekuan nola daukien, aprobetxe hemen arkaitze egiten doma abeslekua bezala. Pentsatzet, ardi gordetzeko lagozarra izango zara. Pareta bat daukien da, aprobetxauz, arkaitzen forma. Hala, aurra! Behi da, zen leku, okerrez bana hortik abitu geha. Hor gainetik buelta hogea, hor mindiek, bueno, ez dakit. Ustea gai ez bentzat. Minditxe geto zaik. Leku eharrak, Hemen bat zitu dikoen besta erritxoat, tatzen gara. Abiegos. Eta rato tramotxoa dingo diago, errepidez. Baina, bueno, leku eharra, Venga, bazen. Gozau. Bueno, eta hemen txe, atatzen gara errepidea tramotxoa, Bida, ze politxe.
Ez hain dutota. Ze politxe. Ze politxe. Ze politxe. Ze politxe. Zer? Venga, aurrea, kilometro txatea. Beida, gu hortixe gatoz. San Juan de Beleño edo, hortixe, jetxiga, hemen di baztarretik. Buelta eman, eta hemen di gatoz. Lehen hau esan dizut, ez, habixe da. Eta, bueno, guantxe justu tramotxoat euskita. Baina, bueno, aizetxoa dago hemen bailaran, eta baina bero askora ez doiten. Vale, hor tipi tapa gozauz. Eta beida, hemen errepidea zein berdu tramoa, baina beida, errepideare itzalen da. Hortaz, lasai. Presko, danaren natura antzekoa. Oso leku ezea. Lizarrusti mutxuko leku ato esango nuke dala. Bagarri, Lizarrusti pagadie dala. Eta hemen dau danetik, gazteinari, urritze, aitzere bada hemen. Pagoik ez dau. Hemen. Ara, xamur. Ja, eta hemen Abiegos herria, hoxe da guain errepidetik hortik jumarga, Abiegos horta. Bida, ze politia da, baiet. Bentxe begiratoki ontantxe, bentxe biden begiratoki da. Mirador de Abiegos. Handi gabitu begu, herritxo hartatik, mendia, tapa. Behatzi kilometroko zirkulartxo, baiet. Ze xarma dagoen herri horrek, baiet. Oain, hemen bizi markoa, ikusteko eta politia da baino. Hala, horti zeituko du. Alaba txikinak askaldu zaio. Oseat, batzakizat, ume kontuk. Hemen eskubia, behiz. Zeituko dugu, Abiegos herri hortaxe hongoa, hortik, bale? Ega. Eta hemen txe Abiegos herria jatzen egala, hortxe. Arropa garbitzeko, garbileku goitako. Ustezko? Zenbait jarri botako zitun. Olako lekuk, txikitu, atzeako jakziela, eta bida guain barraskuratzen. Hortasuna bizka. Antzematen da, porlanan egin dago postek eta olazke dago. Baina, hemen izango zen garai baten, eta nortasunoi, herriko nortasunoi, barraskuratzen. Tira, bazen herria. Ruta honen parte txarrena da, bukaera daukela, hor bailara jetxi behize eta hasierako herritxo harta iritxu ardola aldapagora. No, tira, ikustazu, Abiegos herritxo hau, behaze etxetxo politiak, ingurune politiak, atzeko mendia hundioikin, atzen, zer leku politia. Baina beti izaten dena, hemen bizin barkoa baita urten zeharra. Oain udan da politia da, bize politia, oporretan etortzeko. Baina hemen egun eta isolauta, bizin barkoa. Gure herrialen gastatzen da bezala, herri txikik, baserrik, herri ataun baten baserri nola ere, ze baztarretan dare. Gure esku dau, hoi mantentzea, launtzea. Ze herritxoa, politxe. Ze politxe. Mentxe jarriko zuen hundidan. Bida, hemen eliza. Ermitxa. Mira, Abiegos herria ze politia da. Hola, buenas. ¿Podéis ir por aquí o podéis bajar por ahí? Bueno, eta hementxe herri politia ontantxe, hementxe, kapera honen atzen, aldamenik, eta pasauko. Hementxe esan dio, tipore galdetu dio,
Y por aquí y tal, y luego hay en el edificio blanco a la derecha para abajo. Venga, va, guazen bat. Esan dio, Vuelta a Espainiako etapa pasatzen da hemen. Ba, ez dakit, dagoenik, hostia, dagoen kontrol. Zer leku, Dotorea leku, Okerrena, hor beti gero hautza gora inbar duela, baina. Bai, horti bera, ez? Markauta dau? Vale. Hortik, bera. Bueno, eta gu, hemen txartu behar du bera. Vale, hortik xegatoz. Baina hemen zer dau, plaza dau? Aber zer dan plaza ontantxe. San Lorenzo, Eleiza jartzei da lau. Sus, holago herri txikia eta Eleiza eta kapila, kapera. Ze polite. Mira, txoire. Ze polite dan. Ze polite dan. Txoi ze polite dan. Zat? Ze polite. Ze polite. Ze xarma erritxon, Bueno, hortxe utzita, erritxo hau, nintxe, txuriontan goiti bera. Venga, bagoaz goiti bera. Bueltan beze, tapa, hasiera gorria iatzeko. Ja, aldapea hemen. Reduktora eta freno motorra behar di hemen, la, ostra. Guztikinen deposituko, zeoten ja. Hemen txe, abiega zetila, beraka, itzale gaina. Oso itzalen. Euskitan oso gutxi egin dugu. Eta bideo honetan gatozela, ponga baiare izen ematen dion errekan gaineko besta zubi bat igaroko dugu, bale? Hemen emateo baino leku bat hola dala, jendea dago hemen. Eta hemen deixenteko alturea dago. Hemen bi 3 metro ego kubrituko ditu ematen donez. Putzuk, Hala, tipita pata, oain ja, azkeneko aldape hasiko dugu, erritxoa bueltatzeko, bale, ega. Bueno, eta hemen txegatoz biten, bale. Neko atzutan badare bidegunek edo, baina bueno, oso ondo markauta da, bale. Jo aurra zeitzeko zen, bale. Esan lehik gaurko trakau, gaurko ibilbideo traki bere indikela inungo zailtasunia gaina. Eska jakinezko nundi noa da, nundi noa eta bat eta beste, oso ondo markauta da txurieta hori. Gertatzena da, sargori daula hemen dagoen, ez da izardi patxeta bat. Baina, bueno, 2 kilometro bidatzen dira eta animo. Bueno, hor momentu baten, hemen di markatzo bidek, erdia utxita daut, hemen jende egin da oinezko xenda txikiat, bitxur bat. Orduan, bueno, nahiz da bidea horte izan, ba, bueno, hemen urek eta asko puskautu hauge, eta hemen dio daukein da, ba, hortxe elkartza behiz. Bale, bakizu urek txikizio hondik itetu bideetan. Batipa maldatxoetan lekutan, ikustezu nola dan, bidea da nausita. Ba, hoxe, hortxe dare, 40 metro, mena aldamenetik egin. Ega, behi dauzaztu. Hau, mendio ura hundik eta etortzen dienen, badana txikitzu bidea. Baina, bueno, mendira. Ez da, zalantzaik ez izan, bale? Ondo da markota, oso ondo da markota. Trak beharrik ez da. Bueno, eta hemen atzeneko tramoa hauxe dauke pixkat aldapatxu edana, bale? Hor, pixkate, bueno, lasai hartu, handi jogu alaba erdiko apraizko, kamiseta gehiota, praga bontxa gehiota, hoxe, aldapatxoa dauke hemen, eta guain, bueno, egualdi normalakin, ondoingo zana,
sargori puntu hau dago. Pixu ite, bale? Bueno, hemen egualdi normalagin errez aiteko. Baina xamurra da, bale? Eta ez nok esango aldapa hola fuertea 5 metro baino gehiago. Dienik, bale? Venga, ja, erriska ailatzen. Tira eta hortxe, 50 metroa bide gurutzea zegoen eskubia eta ezkerra egu, ezkerra egin dugu. Eta, bueno, netorria deixenteko aldapakin, baina, bueno, ez dakit bere zementzan igualtzan hor bere xagotik ondoko etxea atatzea. Baina, bueno, 1 metro arantzago atatzea. San Juan de Beleño auzo honek 2 auzune bezala dauzke, bat hau hemen da bestea 5 metro autza. Orduan bide zingo dugu, autzaino buelta baino. Zirkularra isteko. Bueno, eta hauxe da, atea gehan lekua, bale? Meikun etxea zan, oi? Orduan, azkeneko tramortan ezker hartu ezkeo, horra atatzen ginen, eskubi hartu ezkeo mentxe. 1 metro autza bat atatzen ginen. Bide ez da erriskak, Jarma dauki hauek, ez? Eta lehena, goizardin ongeana, eguardin ongeana, antxe dago. Hauzun, beste herritxoa. Eta batzeko harri mendioik, boa. Haze, Ayuntamiento de Ponga. Bailaran, udaletxe hemen dago. Hauzu alkatea eta izango dira, izango da, kontzeju, edo. Kurioso leku, Fonda de Ponga, hospederia, Casa Padua, Villa Padua. Ez etxetxo, Ayuntamiento de Ponga. Zelekuk. Bueno, bain ez dago ezer, baina etorri ganen lehen hau, jendea zeon da bizi ezeon, agarri hemen aparkatzeko da arazo hau izobrare. Biden, azke, bertan utzitako txek. Fonda de Ponga. Villa Padua. Mira, antxe, etxetxoketa. Sus. Mira, handi xabitu behu, Hoizea beste euzune. Bueno, hemen bizi dago, Taberna eta bat eta beste, Hemen etxe bat erdinen utzita. Zemaleko zen Asturias egola, Baztarretan. Zelekuk. Hortxe, eta geha? Beida, zemendi puska dauzkean, hemen. Hango, erriska hartan egon geha, Barrik handigonea, bero sargori harrapau deula. Eta pixka, bueno, sufritxo da, baina, bueno. Tira. Mezi da, Zer hau lekue, zoragarri da. Zazu esan ez ez? Domingero bezala amabitan eta baina. Berokin pixat, bueno, sufretxo indau baina. Eske, dotorea da. Lekutan dago, Lekutan, Eta beida, horti xabituka. Ze txetxo hauna, joder. Ze palazete dago, ze jauregi dago. Eta, bueno, hemen dixe, habituka. Hemen iturri bat ego da, azkea. Animali azkea. Bueno.
Eta hementxe, buka, bale? Hemen dixe abitu gagoizen, bale? Orduan, hementxe bukara. Hara esango izuet, zenbat arra du, 8 kiloge. Jesús, ez da grabako. 3 ordu eta 7 minutu, bale? 3 ordu eta 7 minutu. Bale? Bueno, eta gaurko bea, hementxe utziko. Tira. Eta hemengo bideo negintxe, agurtuko nez ba, bale? Gaur kontane, bueno, ez da bide xamurra, 8 kilometro terdi, behatzi jartzen zuen ezeak, behatzi jartzen zian gidak edo, hementxe informazio puntun eman dion gidak, behatzi, nahi, 8,6 kilometro bat azizkit. Bueno, familien, okarna duge, azkeneko, aldapea goraga, azkeneko tramoa dala, orduan, ja bukatzea zatuz, 260 metroko desnibel bat, 200 bat metro jartzei desnibela. 200 metroko desnibela, kilometro baten itxizula da, bueno, pixkate bete itxo, bale? Bueno, besteipe, hemen oportan garen garela aprobetxauz, bueno, egiten deten besta etapatxoat, rutatxoat, aventuratxoat, ume egin etxeko mukoa, bale? Gustuko bazue, me guztua eman, arpidetu, eta nahi bazue, bueno, elkarbanatu, bale? Betikoa goratzi zuet, ez dago diru zein da, eta ez zar jarreta. Orduan, niz ez zar idazten, soilik, bueno, ingurune politik akutsi, kasu honetan ez gure inguruko, baina, bueno, pixkat urrutixago, eta batipat euskera, pixkat normalizatu saren, eta oiture hartu dezala jendeak euskera ibiltzea saren, bale? Hala ba, nahi zuen arte. Venga, agur. Eta honea etorria, sobrefozonta, arbazkaltzen ematen ditan. Paisaje de pelikula. Buah, herri polit emate honek. Polit emate. Horre hogeta. Ze lekuk hemen, Asturias inguruotan. Ze lekuk. Ze politi. Apa. Ze politi lekuk. Ze politi. Horra jate txinta. Ze politi. Ze politi. Ahora me jaten ematen dituen mait. Bueno, eta olako lekutan iten duen bezala, bat baino gehiagotik eskaudeu lehenengo desberdinik eskaitu eta ekartzizu heltzea. Orduan, errepika bainek ezu, hartzen jundeik ezu. Hau da, gibelan zopa. Eta hori da, aragin zopa. De cocido, bai. Erra dau. Bueno, eta bigarren nago menun, fabada, asturiana, sakramentukin. Hemen deitzen zaio sakramentui, konpango. Vale? Eta menue hor da. 23 euro. Vale? Temporada altan 23 euro balio de menú. La temporada bajan a 13 euro balio de menú. Cuidado, ojo al dato. Entonces, venga. Bueno, eta hirugarren platoa, hau zan, basuerdea eragin, eta hau antxumea. Antxumea eta basuerdea. Vale?
Yo lo veo Erra. en el este. Bueno, eta nola besta bideo batzu badauzkaten Asturiasen ruta bat egin gendula eta Casa Generosa edo jatetxe hon bat bilatu gendula, esan barrauket hemen berdine gertatu zaiola. Berdine gertatu zaio herri politiontan, no? Gaur gare egin dut rutat Valle de Ponga edo deitzen da nontan. Vale? Hemen ikusten duzu, mapatxo bat da. Vale? Abitu gea hemen San Juan de Beleño hontan, Beleño gartzo, San Juan de Beleño. Hemen dije txia, tapa, men ruta bat egin dugu, hause egin dugu, une arte. Vale? Baina gero etorri gea, bazkaltzea, unea. Informazio bulegoko esan dio, aquí es muy recomendable ir. Eta etorri honea, Casa Benigna honta. Herria da oso politia gaina. Oso politia herria. 23 eurotan, 3 plater. Lehenengon zopa, bigarrenan fabes, eta hirugarrenen antxumea edo basuerdea. Eta postrea gaina. Ezin mugai gaina. Eltzekarak egartza izu ez dizuen plateute ekartzen, eta nahi zunain bete ekarri, jande egizu. Orduan, jan, orduan, errepikauko deu leku hontaz, seguro gaina. Eta zuek erreferentzi geukitzeko, da, Casa Benigna, vale? Casa Benigna. Guk egia esan leku igartu betorria, eta bueno, pixar etxoin barri zen dugu, 20 minutu hola, baina bueno. Eta ikusten duzu, hemen kartzen dizue Fuentekarak, ezin bugai gaia. Eta hori postre falta. Orduan, Casa Generosa bigarren partea bezala izango litzekeo. Esma bindu bete-bete. Eta postre gine berdin imar dau. Postre danetik izkaitu eta danetik pratu gaitu. Vale? Así que, kriston inventoa. Haure izan da, ustekabeko bilautak lekuita bat. Tolakok gehiago guztu hartzen dira. Ez da zuen haure, ze herri politxe dan. Baietz? Kusi zazue, xe xarma dagoen honek. Oso leku politxe. Horre haure behar zazue. Ze historio eko da honek, Ze leku politxe. Eta, gaina esan diute, hor beran, ze bat daula. Putzu bat daula bainatzeko, hasi horra ere junin barga guen. Orduan, kategorin, Casa Benigno, etxe hau, erabat gomendagarri, erabat. Guri 23 euro, kobraudien menua, 23 heldui. Umek berdin egan due, baina kobraudie, umen prezioa, 8 euro. Ez sinistekoa. Ez zido, holago lekutan, eustea. Orduan, nire etortzen zatenetan, etorririk ez duene. Nire leku dotorea dala. Hala? Egi esan, ez usteko bat izan dago, erritxo hau, Sobrefoz deitzen da. Sobrefoz. Sobrefoz. Eta Casa Benignan jandegu, baina ezkarren bestate hon bar da. Badirudi bi jatetxe darela hemen. Bida, eta hemen jatetxe hortan erremate emateko esan dio. Pues, hortxe dara etxek. Teiatu gikusten dio. 200 metro gare jatetxetik, ez die 200 metrongo. Hemen dau errekatxo bat. Han, jendea ikustezue? Hor, bainatzeko leku bat egon bardo. Teniz que ir ahí. A daros un chapuzón. Si ya faltaba garrik, lekutxo hon bat egotea. A ber, zen leku daun. Bueno, eta emateo, pelikulako eszenario ikusten nahi gala, Ez da posible. Behazazue haure, ze politxe dan. Nola litxeke? Joder. Ostra. Eta hemen txe bainatzeko lekua. A ber. Erreka natural baten. Bueno, eta handixe etorri gea, beida. Beida zen lekutxo da hemen. Bainatzeko leku da. Esquilolas
hotza egon bardo sobrare, zati jendea da, barrabila ikutzen diene, oztu iten dira. Aldatuko geha hemen eta sartu ingo geha. Bueno, esan da bezala, bale? Hortixe sartu geha bidetik, hemen txerrekatxon, eta hemen dau, eakutsi dizu noi, bale? Kiston putzu erra dau, hortxe. Hortxe, hemen dixe jetxi, tapa. Hortxe bainutxot hartu dugu, berri bezala, bai, fresko xamarra dago, fresko xamarra dago, baina, bueno, beha, ez genuen espero eta bida, plan eharra eta zeiu, aldeatetik indegu rutatxoi, bai edo ponga edo rutatxoi, eta antxe informazio puntun, galdetu dugu, jateko lekuen nun izango zan. Eta hemen esan digu, pues podéis ir al siguiente pueblo, Sobrefoz. No, vale. Eta etorri geha hemengo herri honta, eta bueno, bilatu dugu, Aze taberna bilatu dugu, Casa Benigna. Eta antxe jaten eginen, da bertako kamarok esan digu, pues luego tenéis ahí una poza. Eta bida, bertako jendea da, hone etortzen dana, udan, bainutxo hartu zati, fresko xamarra dau eta asko eta egiztau. Bueno, nahi kubritu iten dit, zenbait lekutan, ni bat 85 naiz, pasa egiten hau, putzu, orduan, ure badau, vale? Bida, plan perfectue, vale? Bida, bastarrok ez da politin, Bueno, eta ja, azkenekoz bai, hause gaurko amaierako bideoa, vale? Hoxe, mendiko plana, ondo jan, plan hori dionak mendibuelta hon batein, gozeain, eta gero ondo jaten den leku, vale? Eta postre bezala, hemengo hortxe dan putzu hortantxe baino, vale? Así que hemen bali mazaite Cangas de Onís inguru hontan, behaldiko plana dauk ez duzuentzako, vale? Orduan, bida, ne jarraitzei izaten nago, dauzkezue besta plan polit bat hemen itiko, vale? Bueno, ingon bai, vale? Nahi bazue, me gusta eman, arpidetu, edo partekau, vale? A ber, jende gehiago ez nealdetio, nik beti esatizuete, nik ez idazten honekin, vale? Diruz eta ez dauzke jarrita, sekul ez da jarriko, kalitateik ez dauke diruz jarri alizeteko, baina bai, bueno, zuei plan bastar politika gutxi eta patipat, euskerasaren normalizatu, Jendek hilo ditzala gauzak, bale? Zaki, bate, postrek egiten baitu oso goxo, jende goitura hartu dezala postrek euskeraz nola egiten den ikastea, edo ez dakit nola josi, rakai azpi barrena nola hartu, honi zer dakit. Bagoitzak, daukenan aletxoa jarri, bale? Orduan, venga, gustuko zuelagon, urrun arte, bale? Venga, jo!